Amerikako Estatu Batuetako hauteskunden emaitzak beste behin erakusten digute demagogia, manipulazioa eta desinformazioa dakartzan arriskuen dimentsioa. Mundu mailan den eskuin muturrerantzko joera indartzera datoz. Emaitza hauek gerra politikak indartu eta gatazken konponbide diplomatiko eta elkarrizketatua ahultzera datoz. Maila horretan, notizi hau txarra da munduarentzat eta baitare Euskal Herriarentzat, gure herriarentzat. Euskal Herria herri antifascista da eta zoriontzekoa da hori. Egia da badirela egunerokoan emakumeen, klase popularren, langile klasearen kontra eta interes korporatibo eta pribatuen alde lan egiten duten indarrak, baina bagaude, bagara ere, egunerokoan horri aurre egiten diogunak, ezkerretik. Gure erantzunkizuna da politika eraginkorrak eta ausartak egitea, demagogia eta populismoa geldituz. Negazionismo klimatikoari ateak itxiz, politika feministak indartuz eta oro har mundu hobeago bat posible eginez. Eredu eta eredugarriak izan da. Elkarrekin eta adostasunetik, kooperaziotik eta bereizten gaituen hortan zentratu beharrean, partekatzen dugun horretan indarra eginez. Bada, egia da Euskal Herria arrisku asko badituela, baina egia da ere aukera bat badugula. Eta badaukagu aukera Euskal Herria babes eta askatasun herria bilakatzea. Izan bedi.